Bai, Karmelen ikaskidea eta ere gure irakaslea eta nik pixka bat Tereren inguruan azalpen batzuk edo egingo ditu. Tere Zaldibin jaiotakoa da eta gaur egun Olaberrin bizi da. Euskal filologia eta filologia hispaniarrako ikasketak egin zituen eta berehala literaturan eta batez ere emakumearen inguruko ideologiaz eta kezketan murgildu zen. Urte askotan Bergarako UNEDeko ikastetxe elkartuan egin zuen lan eta gaur egun Beasaingo ikastolako zuzendaria da. Baita ere, 2002ko urtetik 2006 bitarte Euskal Idazleen elkarteko lehendakaria izan da. Geroago, Bergarako idazle eskolako sortzailea izan da baita ere, eta gaur egun bertako irakasle eta zuzendaria da. Idatzi ditu liburu asko, bere ekoizpena ugaria, oso ugaria izan da. Baina horrez gain, aldizkarietan horien sorreran parte arte izan du. Hala nola, Susa, Kandela, Goierritarra eta Galegatzen. Artikulu, ipuin eta poemak idatzi ditu aldizkarietan. Argiako kolaboratzailea da eta hainbat egunkarietan ere bere zutabeak askotan ikusten ditugu. Katalanera, gaztelanera, frantsesera eta inglesera itzuli dira bere testoak. Esan dut ugaria dela ekoizpena. Glosak poema liburuarekin Espainiako kritika saria izan zen poesian, 2004 urtean, eta poesia sari nazionalerako izendatu zuten. Poesia da, bere, nik uste dut bizitzako zati handi bat behintzat. Baina ez da bakarrikan poesia berak lantzen du generoa, horregatikan ezagutzen dugu bat. Iaz, edo azkeneko urtean, Juan Zelaia saiakera lehiaketan finalista izan da. Eta, oso kemen handiko emakumea da. Eta horrela baita. Enon uste gauza esan bat zutxun dikanak niri buruz. Eta, pisketa bizuten dago, baina ez dakit nondik hasi, zailo banetarren ari bat ez da. Ikusten dut, konpainia oso noblean elkartu gehala, euskeraz aurreneko saiakera idatzi zuen Axularrek ere, halaxe idatzi zuen gero liburua, ez da, konpainia noble batek eskatuta. Eta nik uste dut, azken finean, idatzi ere, batik bat, idazten dugula konpainia noble bat bilatzeko. Eta, hemen dutu zareten gehienok, ezagutzen duzue Karmele, hitzak orbainetan idatzi aurretik, ez da? Beraz, badakizue berak, antzerki idatzi duela, kantu batzuk eta ere bat, eta kantua ere egiten zuela, ipui batzuk ere idatzi izan ditu. Eta, nahiz eta kantuen letrak eta egin eta Baidode eskolan ezagutu genuenean, batik bat berak ere narraziorako edo joera zeukan, ez da? Hemen dago jende asko bezala. Eta halako batean ekin zion, lehen ere bazukan poesiarako joera, baina igual bere baitan gordesa marra ezukan, eta ekin zion poesia idazteari. Eta azkenean, liburu eder bat argitaratu du, dute, aurrenik eta saria jaso zuelako, ez da, Euskaltzaindia eta BBKaren saria. Liburuak izena da hitzak orbainetan, eta liburuaren izenburua bera oso esanguratsua da. Niri naiz asko luzatuko, besteak beste, Karmelek esan dorako laburra egin behar dugula, meza laburra behar dugula, eta bestea, funtzioa bukatzeko jende aspertu ingo dara, eta barrez. Baina, enoke azpimarratu gabe utzi nahi, bere liburuaren forma. Hemen gure lagun batzuk Itziarrek eta Inarak eta ipatu dute zer dan poesia, ez da? Eta liburuaren azken poema irakurriz hasiko naiz, Karmelek ere liburuaren amaieran definitzen durako neurri batean poesia. Eta esaten da, poesia da laburpena, bizitzarena. Pentsamentu oso bat zehaztua. Hitz bakoitzak aukeratua behar du. Koma bakoitzak hausnartua. Eta hitz egiten duten isiluneak. Zer eta nola. Poesia da laburpena. Izana esanetan.
eta batzuetan orbainak hitzetan. Eta bueno, nola enbeste hitz egin behar dugun poesia buruz eta nola enbeste poema irakurri behar dugun, uste dut poesia honek nahiko ondo adierazten duela Karmeleren poesi liburuaren muina, ezta? Eta nik uste dut poesiak dauzkan muinen artean badala bizitzari eta gurekin bizi direnei arreta paratzea, arreta eskaintzea eta geratzea. Eta bere kontrasaleko poema batean ere horrelaxe dio, gelditu. Abiadura handiko joanean eta erreparatu garenari. Ferekatu hitzekin orbainak edo jaso orbainak hitzetan. Isilui batzutan, edo susurlaka, edo ozen esan, iragana orbainetan bizi dela. Esan, oraina, garena, berritzearen kontzientzian dagoela. Esan, esku aurrean irudika daitekela geroa, eta sortu, eta izan denean.